Orain aztertuko ditugu islapen eta transmisio koefizienteak, potentzial langaren kasuan, eta energia V0 baino handiagoa denean. Badakigu nolakoak diren uhin funtzioak, tarte bakoitzean, beraz, leku guztietan, zonalde debekatuta, klasikoki zonalde debekatuta ez daukagunez, orduan leku guztietan ditugu esponentzial irudikariak, baina ezberdina dana da bakoitzak duen K. K bat daukagu bai bat eta hiru zonaldetan, hau da langatik kanpo, eta langaren barruan K3 daukagu. K3 hori, K batekin konparatuta, bada txikiagoa, beraz daukagu uhin funtzio oszilakorra daukagu guztietan, baina langaren barruan daukagu uhin luzera izango da handiagoa, uhin zenbakia txikiagoa dalako. Orduan, gure helburua berriro izango da islapen transmisio koefizienteak, batez ere dugu sentatuko gara transmisio koefizientean, hori da aztertuko duguna, eta horretarako ezinbestekoa dugu aztertzea zein den berriro korronte dentsitatea. Eta daukagun esperientziarekin, ja korronte dentsitatea zuzenean esan dezakegu dela, haren modularen karratua, h barra k bat zati m, minus beren modularen karratua, h barra k bat zati m, hori dugu lehenengo tartean, ezkerraldean, langaren barruan, ja ez da 0, aurreko kasuan gertatzen zitzaigun bezala, daukagu zeren modularen karratua h barra k3 zati m minus deren modularen karratua h barra k3 zati m, eta gero ja hirugarrenean, hau da langatik kanpo, daukagu eren modularen karratua h barra k bat berriro zati m. Beraz, langaren barruan baditu halako bi fluxu, eskumerantza ezkerrerantza, dirudinez, uhina edo partikulaekin lotutako uhina errebotatu egiten duelako hormetan. Errebotatu, da nolabait esatearren, ezta? Orduan, gure helburua izango da transmisio koefizientea kalkulatzea, hortxe sentatuko gara, berriro diotzuet, zergatik hori, R gehi bat eman behar duelako, eta transmisio koefizientea izango da langa pasatzen duen fluxuen ekarpena, kasu honetan hau, zati eraso egiten duen. Eta arekin doan ekarpena dugu eraso egiten duen fluxuen ekarpena. Eta bietan daukagun abiadura, dentsitate korrontearen abiadura, h barra k bat zati m berdina dugunez, daukagun adierazpena hauze dugu. Aurreko kasuan bezala. Beraz, gure helburua izango da oraintxe, daukagun, aurreko ataletan atera dugu zeintzu diren koefiziente hauen adierazpenak haren funtzioan, orduan egin bat dugun gauza bakarra da hemen E ordezkatu. Eta hemen E ordezkatzen badugu, eren modularen karratua ordezkatzen badugu, berriro ateratzen dugu karen funtzioan aterako dugun adierazpena, jarriko dugu, zein den adierazpen hori. Orduan, daukagun T, eren modularen karratua, zatiaren modularen karratua, dugu lau, K bat karratu, K3 karratu. Zetaz adierazpena oso antzekoa dugu, K bat karratu, gehi K3 karratu, baina orain sinu hiperbolikoen ordez sinuak ditugu, eta K2-ren ordez K3, horrela deitzen diogulako. Gehi, lau, K bat karratu, K3 karratu, kosinu karratu, K3a. Hemen ere antzeko gauza bat egin dezakegu, agian, hobeto ikusteko egin dezakeguna da K baten eta K3 ordez jarriko dugu energiaren funtzioan. Eta ateratzen zaigun adierazpena ikusiko dugunez, berdina da. Dagoen aldaketa bakarra da. Sinu hiperbolikoaren ordez sinua dugula. Baina, karo,
horrek ondorioak asko aldatzen ditu. Bueno, hau da gehi V0 karratu, eta hementxe daukagu sinu karratu. K2a izango dana, eta K2 BM V0 gene dana erroaren barruan zati H barra bider A. Hau dugu barruan duguna da K2 bidera. Azpimarratzen dut ze importante izango dugulako. Bueno, ze adierazpena dauka honek, ze ikusten dugu hemen interesante izan daitekeena. Bueno, argi dago bi hauek ikusten duzue berdina dela, eta hementxe daukagun ekarpena. 0 badugu, 0 egiten bada, eta argi dago sinua dugula, orduan haude balio batzuk non 0 egingo den, orduan transmisio koefizientea bat egingo zaigula. Hau da, hemetik ateratzen dugun ondorio interesante, oso interesantea da, interesanteena, haude balio batzuk, energien balio batzuetarako, T bat dugu. Eta balio horiek dira K2 bidera berdin NP denean. K2 bidera guzti hau izan da. Odan badaude energien balio batzuk, non transmisio koefizientea bat den. Beraz, energi balio hietarako, bestaldera zeharkatzeko partikulak duen probabilitatea bat dugu. Hori alde batetik, eta gero baita sinu karratu hori 0 egiten denean, T minimoa izango dugu. T maksimoa argi dago bat dala. Hori baina handiago izan dugu, eta T minimo bat izango dugu ere. Eta T minimoa dugu, bere balioa dugu lau eken V0, zati gauza bera, lau eken V0, gehi V0 karratu, hau da, sinu karratu bat egiten denean. Eta hori gertatuko da, K2 bidera pi birenen bider bien gehi bat egiten denean, ezta? Orduan, alakoa ditugunean, orduan balio transmisioen balio maksimoa izango dugu, eta balio hauetarako minimo izango. Eta K2 da nolabait, partikularen partikularekin lotutako uin funtzioaren uin zenbakia langaren barruan. Orduan, uin funtzioaren uin luzera, ze honekin lotuta egin dezakegu bi pi zati lambda hiru, oda uin zenbakiaren adierazpena uin luzeraren funtzioan bidera, n pi denean, pi eta pi simplifikatzen da, oda, uin luzera, nolabait esatearren berriro ere, langaren barruan, bi a zati n-eren berdina denean, orduan badirudinez, lehen aipatu ditugun erreboten efektuak, mentxe errebotatzen ari dira, uin funtzioa islatu egiten da, batean, bestean, orduan badaude efektu konstruktibo bat, erlazio hau betetzen denean. Eta orduan, hori dela eta, hori daukagunean, partikula probabilitate osoarekin beste aldera pasatuko da. Aldiz, efektua izan daiteke kontrakoa, hause gertatzen denean. Karo, interpretazio hause hartzen dugu uin funtzioen optikan ere egiten den interpretazioan antzekoan. Hortxe bai, uinen ekuazio daukagu. Hemen askoz ere sutilagoa da holako interpretazioak, baina zer esanik ez optikaren analogia askotan egiten dugu eta askotan erabiliko dugu, bai? Oso ondo, bueno, hau izan da, interesante izan daiteke baita,
egitea halako irudi bat, ez? Grafiko kualitatibo hori, bai? Kualitatibo. Transmisio koefizientearen grafiko gutxi gora berako grafikoa. Orduan, egiten badugu, transmisioa energiaren funtzioan, badakigu hemen egongo dala halako V0 balioa, badakigu segun eta zein den transmisio koefizientean balio maksimoa bat dugula, energia berriro V0en berdina denean, orduan hementxe daukagu indeterminazio bat, bai zenbakitzailean eta zatitzailean 0 dugulako, orduan sinuen ordez l'hopital aplikatu edo zuzenean sinu honen ordez, zuzenean jarretzakegu argumentu hause, eta sinu karratu honen ordez, indeterminazio hori aztertzeko jarrezakezu barrukoaren karratua. Sinuen karratuarekin ordezkatzeko, eta hortxe zuzenean simplifikatutzeko zaizkizu eken V0 guztietan, eta orduan geratuko zaizu E berdin V0-ren kasuan transmisio koefizienteak duen balio bat. Izango du, ez da bat, ez da 0, hortik gorakorra izango dugu, eta balio baterako, hori dala eta, orduan K3 bidera berdin N berdin 0 dugunean, hau N berdin 0 ere barne sartzen badugu, orduan ez da hau betetzen. Orduan hau betetzen da erlazio hausi izango doa hau, transmisio koefizientea bete beharreko, berdin bat izateko bete behar den erlazioa, K3 bidera izan behar da berdin N bider pi, N hori batetik aurrera. N berdin 0-rako ez dagoelako balio maksimo hori, dagoen indeterminazio hori dala. Orduan hori dala eta izango dugu balio batzuk, maksimoak dituztenak, maksimoak, gero minimo batera helduko dira, gero berriro maksimoak, gero minimoak, eta horrela, bai? Beraz, horrelako portaera izango dugu, non azpimagarria da, hori ez, lehenengoa adibidez, K3 bider A berdin pi deneko baliorako, da izango dugula lehenengo maksimo hori, bai? Eta horrela guztietan, ez? Eta gogoratzen badugu zenolako portaera genuen energia V0 baino txikiagoa zenean, ja orduan lotu eta egin dezakegu daukagun transmisio koefizienteak duen grafika osoa. Interesante da konparatzea ze gertatzen den, klasikoki. Klasikoki, energia V0 baino txikiagoa denean, transmisio koefizientea 0. Hau izango litzateke, hau klasikoki, Klasikoki. Berdea da klasikoa. Hemen jarriko dut. Berdea, klasikoa. Eta urdina izango litzateke emaitza kuantikoa. Identifikatzeko beto, bai? Eta jarretzen badugu emaitza klasikoarekin, energia V0 baino handiago izan da, orduan bat, espero genuke. Baina kuantikoki ez. Kuantikoki ez da bat, badaude balio batzuk, hau da nolabait harritzeko izan ditekena, ez? Nola, naiz eta energia handiagoa da, fijatzen bagara maksimoa dugun energia honetarako, naiz eta energia izan, transmisio koefizientea txikiagoa, da probabilitatea, zeharkatzeko probabilitatea txikiagoa dugu. Agian, uinaren kontzeptuarekin erlazionatu, uste interferentziak direla eta hori bai onartu egin dezakegula, bai? Ez zaigula horren arraroa iruditzen, ez? Baina ikuspuntu klasiko batetik,
nola naiz eta energia handiago izan, zeharkatzeko, langa hori zeharkatzeko probabilitatea txikiago izan daitekela. Pixka bat arraroa da. Bueno, ordan, balio hauei, non transmisio koefizientea bat den, balio hauei, bueno, emoten zaie, izen berezia emoten zaie, ez? Beraz, hauek dira, balio hauei, energia hauei, non transmisio koefizientea bat den, erresonantziak deitzen zaie. Hombre, ez da berria, erresonantzien ez da, fizikan ez da ziur nago, ez zaizue arraro egiten, ez? Erresonantzien kontzeptua, uine dauden lekuetan, interferentzien eragina dela eta nola interferentzia konstruktiboa izan daiteken ez, eta horren eraginez amplitudea maksimoa izan dezakegun, hori nahiko fenomeno arrunta da, eta kuantikan ere, uina bitartean dugula eta baita protagonistak ditugu, ez? Erresonantzien kontzeptu hori.